ongi etorri. Erakundetako ordezkariak, euskalgintza eta kulturgintzako ordezkariak, patronatukideak, adiskideak, ongi etorri guztioi. Beste behin, elkar sariak dira guztiok elkartzeko aitzakia eta pozten gaitu zuek guztiok gaur gurekin ere gure etxean izatea. Zuena ere, baden elkarren egoitza honetan, ongi etorri beraz. Gaurkoan, hilberri zaigun Joan Mari Irigoyen idazlea gogoan dugula, eta ari omen eginez, bi sari banatuko ditugu. Eta ekitaldia amaitu aurretik, poesia emanaldi bat ere izango dugu, musikaren laguntzarekin, Castillo Suarezek eta Juantxo Zeberiok prestatu duten emanaldia izango da. Ekitaldiaren amaieran, bukaera aldera, aukera izango du baita ere, kopatxo baten aitzakian elkarrekin solasean aritzeko. Az gaitezen beraz, luzatu gabe. Proiektuari elkarsaria eta ibilbideari elkarsaria ematea egokitzen zaigu aurten. Proiektuari elkarsaria ematen hasiko gara, lehendabizi. Euskal kultura nabarmen baldintzatzen du txikia eta gutxitua izateak. Eta 21. mendeko munduan are eta komplikatuago izaten ari da haren garapena, transmisioa eta biziraupena baita ere. Mundu globalizatu honetan, kultura nagusiak gero eta leku zabalagoa hartzen ari dira, batera eta bestera, eta kultura txikiek berriz gero eta zaitasun handiagoak dituzte haien burua erakusteko. Euskal kulturaren egoera ere, noski, antzekoa da. Kultura txikia eta gutxitua, baita zabalkunde handiagoko beste kultura batzuen altzoan. Ez horregatik eskaxagoa ez baita gauza bera txikia eta eskaxa izatea. Kezkatzen gaitu etorkizunak. Kezkatzen gaitu mundu global eta digital honetan euskarak eta euskal kulturak euskal herritarren artean izango duen lekuak. Euskara eta euskal kultura erdigunean jarriko dituen kultur politika adostu bat izatea giltzarria izan daiteke aurrera begira, hala usten dugu behintzat. Bide horretan, ekarpena egin nahi du proiektuari elkar sariak abiatu nahi den ekimenak. Kultura txikietan, gutxitua, zeinez gutxitua izan, garatzen ari diren kultur politikak aztertu eta ezagutzea da proiektu honen helburu nagusia. Zein dira kultura txikietan garatzen ari diren kultur politikak? Nola ari dira aurre egiten gure inguruko beste kulturak, globalizazio eta digitalizazio garaiotan, lekua egiteko eta bakoitzak bere herrian zentratasuna izateko. Inguruko kulturetan garatzen ari diren kultur politika ezagutzea da azken finean proiektu honen helburua. Lan horren emaitza euskal kulturgileen eta erakunde publikoen eskura jarriko da, denon artean Euskal Herrirako kultur politika egoki bat egiteko lagungarri izan daitekeelakoan. Proiektua Eusko ikaskuntzaren eskutik garatuko da, eta horregatik emango zaio aurten 2023ko proiektuari elkar saria Eusko ikaskuntzari. Mikel Esnal, Elkar Fondazioko patronatuko kideak emango dio saria Eusko ikaskuntzari, eta erakunde honen izenean, hementxe, Ana Urkiza eta Iker Atxak jasoko dute saria. Aurrera. Eusko ikaskuntzaren izenean hartzen dugu, baina bere hau modu eraldatzaile baten guztioi dagokigu. Gizarte euskal eszenatoki berriak garatu nahi ditugun pertsona guztiei, hori Eusko ikaskuntzen bazkidetan bereizten dugu, eta alde batetik bereziki kasu honetan kultur politikak eta kultura eskubideak bermatzeko martxan dabilen talde eragileari eskatu nahi dugu bereziki. Oroso talde potentia dago lanean, aspalditik, eta erantzukizunez jasotzen dugu egia esan, mintokatzen zaiguna da bereziki lana garatzea eta ikerketa hori garatzea, eta alde horretatik aldogun beste ingogu, guztion onerako zehozer berri bat sortzen. Así que alde horretatik eskerrik asko guztio.
eskerrik asko baita ere sariagatik, hain zuzen ere saria lanean jarraitzeko delako batez ere, ez da, hau politia da, baina horren ondoren gero lana dagoki dugulako, ez? Eta horrek, Ikerrek komentatu bezalaxe, abian dagoen proiektu bati sakonera, handiago emateko aukera emango digulako, indartzeko proiektu hori eta batez ere, baita ere, nazioarteko pixka bat ikusmoldea edo dimentsioa emateko. Askotan esaten da, gure zuzendariak esaten du Eusko Ikaskuntzan ideia asko egoten direla proiektu ezberdinak egiteko, baina diru gutxi dagoela, ez? Eta orduan, eskertzekoa da, holako sari baten atzetik gauden erakundeek duten ikusmira izatea, estrategikotzat, gure herriaren garapenerako estrategikotzat jotzen diren proiektuak aurrera emateko eta gainera konpromisoz erantzuteko eta bultzada emateko, ez? Eta baita ere esango nuke, saria honek guretzat esan nahi berezia daukala, baita ere, aitortzen duelako Eusko Ikaskuntzak tankera honetako proiektuak egiteko ahalmena daukala, aitortzen duelako baita ere nazioarteko mailan aritzeko ahalmena daukala, baita ere aitortzen du erreferentziatasuna bai nazio mailan garratzekoak diren proiektuak aurrera eramateko, aipatutako dimentsioan, eta baita ere, hortik aterako ditugun emaitzak edo proposamenak aiduru dituzuela esan nahi duelako. Beraz, eskerrik asko bultzadagatik, lanean jarraitzeko aukera hau edo bultzada hau emateagatik, erreferentziatasun hori indartzeagatik eta eskenitako konfiantza guztiagatik. Eskerrik asko. Zorionak eta eskerrik asko bidoi. Gaurko bigarren saria emango dugu jarraian. Ikastolen elkartea da 2023ko ibilbideari elkar saria jasoko duen erakundea. Luzea eta handia da Euskal Herrian ikastolek egin duten ibilbidea. Euskara eta euskal kultura zokoratuta eta galarazita zegoen garaian hasi eta gaur arte euskara erdigunera eramateko. Hezkuntza euskaldunaren aldeko zutabeak eraikitzeari ekin zioten garai hartako euskaltzaleok asmo argi batekin. Haien seme-alabek euskaraz ikas zezaten. Lanaren emaitza izan ziren herriz herri eraikitzen joan ziren ikastolak eta orduan abiatutako lan horren emaitza da baita ere gaur egungo ikastolen sarea. Haiek biltzen dituen ikastolen elkartea, zeina nazio mailan erakundea den, Euskal Herriko 7 lurraldeak bere baitan hartzen dituena eta Europar kooperatiba gisa egituratuta dagoena. Ikastolen sarea eta ikastolen elkartea Euskal Herriko hezkuntza euskalduntzen joateko ernamuina izan ziren, pasaden mendeko 60 eta 70ko hamarkadetan. Haien ekarpena ezinbestekoa izan da hezkuntza euskaldunaren eta euskararen berreskurapenaren bidean, beste hainbat eragileekin batera. Eta Elkar Fundazioaren ustez, merezimendu osoa du, sari hau jasotzeko. Ez dugu ahazteko, bestalde, era berean, bi erakundeen arteko erakundeen artean, 70ko hamarkadatik izandako harreman emankorra, estua eta emankorra. Elkarren artean, indarrak bilduta, bakoitzak bere aldetik daukana, ekarrita, emanda, euskaraz ikasteko ezinbestekoa den ikasmateriala sortzeko bidea egin dugu. Beti ere, euskal izaera kontuan hartuta. Euskal Herria erreferentea izanik. Euskal kurrikuluma ardatz duen materiala. Saria Jon Jakak eta Jose Mari Zorzek emango diote sarituari eta ikastolen elkartearen izenean koldo telitu etorreko zaigo. Nahi duzunean, aurrera. Ikaston elkartearen izenean eskerrak emotea.
Elkar Fundazioari eta arratsalde guztiei. Euskara, euskal kultura eta Euskal Herria. Oinarri horietan altzatu genituen ikastolok. Oinarri horiek eusten diote ikastolen hezkuntza ereduari Euskal Herri luze zabalean. Eta oinarri horiek nahi ditugu euskal hezkuntza sistema propio batean. Eta bide horretan egiten diren urratsetan. Euskal Herriaren, euskal gizartearen integrazioa, kohesioa, elkarbizitza, bizikidetza, lortuko dira euskaratik eta euskaraz egiten denean. Eta horretan, funtsezkoa da hezkuntza. Era berean, funtsezkoak dira kultura, aisialdia, sortzaileak, hedabideak, politikak eta gizarte ekimenak. Hor kokatzen da gero. Aipatu ditudan guzti horien artean, adostu genuen euskal kurrikuluma. Eta ikastolok gure esku hartu genuen hori guzti hori gelara eramateko ardura. Eta egin genuen, eta geletan dugu. Eta langintza horretan, horrein aipatu den bezala, funtsezkoa izan genuen elkar taldearekin lotutako aliantzak. Aurretik egindako urratsen bitartez, ikaselkar argitaletxean gorpuztua. Eta bidelagun gehiago ere baditugu, konbentzituta bai gaude, urrunago iristeko ahalik eta jende eta erakunde gehienok batera egin behar dugula. Ez gara gure zilborrari begira egoten. Elkarrekin, elkarlanean, bakoitzak duen ezagutza eta eskarmentua partekatuta. Elkar taldeak aipatu dut, eta nahi dut aipatu berean ere, Euskal Zindia, Kontseilua, AEK, UEU, Mondragon Universitatea, Kooperatiben Mugimendua, Eluiar, Herrigora, Biziposa, eta beste hainbat asko. Gure ibilbidea den aitortza egin digu Elkar Fundazioan, egin dugu zuen. Harrotasunez, baina baita ere humiltasunez ere jasotzen dugu sari hau. Egin duguna, bakarka, eta bide lagunekin handia izanik ere, egiteko duguna handiagoa delako. Beraz, aitortza hau jasotzen dugu, egiteko dugun horri, orain eta etorkizunan izango ditugun erronkei eta aukerei heltzeko eta ekiteko akuilu gisa. Hemendik eta urte batzuetara, gaurko sari hau izan dadin, lehen bizikoa, baino ez azkena. Eskerrik asko, barri hori, Elkar Fundazioa, bihotz-bihotzez, eta eskerrik asko, guztioi. Hemen gelitu unetxo batez. Ekitaldiaren lehen partea amaitu aurretik, Elkar Fundazioko patronatuko lehendakariaren Jose Mari Sorsek hartuko du hitza Juan Mari Irigoyen gogora ekartzeko eta hari omenaldi txiki bat eskaintzeko. Aurreratuko dizuet baita ere, Elkarren izenean emango den oroigarria argitaletxeko kide degun Irune Izquierdok egindako artelan bat dela. Aurrera, Jose Mari. Arratsaldeon. Mila esker sari emate honetara bildu zareten guztioi. Mila esker gurekin partekatzeagatikan guretzako hain garrantzitsua den ekitaldi hau. Zorionak jaso duzuten ere. Ikastaro elkarteari euskara eta euskarazko hezkuntzan egiten ari zareten ibilbide paregabeagatik. Eta eusko ikuskuntzari Euskal Herrian denen arte adosten joateko kultur politika eraginkorrago bat gauzatzeko lagungarri egingo zaigun proiektu bat burutuko duzuen ziurtasuna ematen digutulako. Ondo merezetako sariak gure ustez. Gaur egungo gizartean
gizabanakoan eskubideen aldeko joerak indartzen ari dianean, eskubide personalak norberaren betebeharren gainetik daudenean, erantzukizun kolektiboak desagertzen ari dianean, elkarren zorioneko bera, bi erakunde hauekin elkarreneko proiektuak ditugulako. Fundazioak inoz baino behar eta premi handiagoa ikusten dugu elkarlaneko beharra. Elkarlana beharrezkoa da, bakotxa bere aldetik lortzen zain lituzkeen ekimenak garatzeko. Hala eta guztiz ez da erraza izango, gurea bezalako kultura txikiak kanpotik datoskigun mehatxuei aurre egin ahal izatea. Bueno, luzez hitzen genezake elkarlanaz, baina gaur beste zerbaitetaz hitza egin nahi dut. Gaur, penas eta dolores, bada ere, hemen gogora ekarri nahi dugu elkarrentzako eta nola ez euskal kulturarako hainbeste lan eta ekarpen egin zituen pertsona trebe, jator eta zintzo bat. Joan Berria zaigun, Joan Mari Irigoi. Gure harremana berarekin oso estua izan zen. Idazlea izan zen, baina baita ere lankidea. Elkarren eman zituen 24 urte luze. Erretiro hartu arte. Elkar oso eskertua dago berarekin izandako harremanak eta ekarpenengatik. Lehengo astean irakurri dugu hemen eta han, denak esatutela gizon, on, dotore, eskuzabal eta humoretsua zala. Guk ere horrela definituko genuke, hala zan, humoretsua. Baina ziur nago beste guzio bezala, izango zituela momentu onak eta txarrak. Egoera zailak ere bai. Baina kanpora begira behintzat, txarrak bere baitan gordetzen zituen, eta lehin guziak egiten zioen lagun eta ezagunei, txantxa eta alaitasuna transmititzen. Bere lelo maitegarri bat aipatuko dut, ibizia izi, esatea irribarre biurri batekin. Gizon serioa zen bere beteabeharretan, zintzoa, hitza betetzen zuena, baina beti txantxa batekin. Gogoratzen dut, elkarren lankide hasi zenean kontratu bat egin genuela, baina oso eusko kontratu bat. Abogatu bat zerbitzan ez zuen sinatuko olako kontratu ikan. Berak idatzi zuen, eta gure aldertikan posez onartu genuen. Aipaituko ditut, hortako artikulo batzuen nola idatzi zituen ikusteko bere umorea eta bere ekarpenak. Batean esaten du, idazleak, berak, Joan Marik, lanean gogor arituko dela hitz ematen du, sortze lanetan, baina baieztatuz ere, idaztea ez dela torlojuak egiteko bezalako ofizioa. Hori kontratu batian ez da jartzen. Edo beste batian esaten du, idazleak elkarrek eskatzen dizkion liburu aurkezpen puntualetan parte hartuko du. Haren bibote zuri dotorea mesedegarri gerta dakiokelakoan argitaletxean irudiari. Eta beste bat bukatzeko esaten du, torlojuak ez baina erlojuak egiten dituena ere eskumutorrekoa aldi batean gelditzen zaio. Berdi gertatuko zaio idazleari, liburuekin, kasu honetan Joan Mari Irigoyeneri. Burua zuri, entzelofarama lau, auskalo ze perlesia kreatiboren ondorioz. Horrelakoak ez dira kontratuari ikusten, baina horrelakoa sinatzen genitun. Beti humore eta bromakin. Baina Joan Marien bizitzan bromatikan aparte, basan zerbait gehiago. Idazle handia zen. Ekarpen handia egin dio euskerari. Eta Euskal Herriari biztan da. 30 titulo gutxienez argitaratu zituen. Eta aipatzeagatikan nabarmenenak, Ollagorren promesa, Poliedroen ostoak, Babilonia edo Lur bat aratago. Nabarmenak aipatzen ditu bakarrik, zer 30 egin zituen. Beraz, humore ona, baina literatura ona hori da Joan Mari utzi diguna. Amaitu aurretikan, gogora ekarri nahi dut kontratua sinatzerakoan, Begoña Alkiza, bere emaztea, izan zera lekuko. Horrela idatzi zuen Joan Mari kontratuan.
kontratu hau sinatzen da Begoña Alkiza lekukoa izan dutelarik. Bilerari seriotasun pixka bat emate aldera. Azken horrekin azpimarratu nahi dut Begoña bere emaztea zenbatekako garrantzia izan zuen Juan Mariren bizitzan. Elkar eta Juan Mariren arteko tratu guztietan Begoña presente izan duzen. Juan Mariren aholkulari eta sostengu. Ohore bat izan da guretzako Juan Mari bezalako pertsona batekin lan egitea. Eskerrak ematerakoan ezin antzidu genezake Begoñaren ekarpena. Joan dela esan dut baina ez, betirako gugan jarraitzen du Juan Marik. Ez adiorik, mila esker. Honekin emozionatuta, ahaztu zaigu. Begoña mesedez. Eskerrak elkarri horrelako aukera eman ziotelako. Juan Mariri hainbeste urtetan berak nahi zuena eta gehien maite zuena egiteko idaztea.